basoan antxe bizi dira, solas eta jira bira. Potxokiak! Berrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten den azken gauza baldin bada ere! Inork ez du akituko gure herrizka, eta lasai bizi gara. Gure janari potxokik harriak jaten, gugauta eguna beste! Potxokiak. Potxokina, hola? Potxokintxori behintzat atxegin zaio. Potxokintxo, ostadarregun zorion txua opadizun lehena izan nahi dut. Euria behar dugu orain ostadarregun ospatu ahal izateko. Potxokiaita, nire uste apalean. Euririk egiten ezpadu, ez da ostabarri zain. Eta ostabarri gabe ezin dugu ostadarreguna ospatu. Hala da, jakintxo. Ez dugu inoiz egun hau ostabarri gabe ospatu, ez da potxokintxo. Hala da, jakintxo. Gontxo, potxokintxo gaixoa, lehenengo ostadarreguna du eta ostadarrik ez. Egoera hau, estuasunekoa dela, esango nuke. Ez, izta inbestirako, jakintxo. Moz, noiz ikasi behar duzu nahikoa da, jakintxo. Ba, benetan sentitzen dut potxokiaita. Badakit, Moz, baina garbitu ezaz. Bai, poz dezagun, hemen egon behar du. Bai, ospe, osta, osta be, osta beltz, osta dar, osta dar. Espektromargoak hilara ezberdinetan dituen zeruko arkua, argiaren refleksio, refrakzio eta dispersioz. Tontakeriak! Edo zein edaki ostadarrak ama naturak egiten dituela, potxoki madarikatu horiek festa bat ospatu dezaten. Beno, gaur ez diru di ospal izango dut denik. Zerua garbitako. Voilà, gutxienez nire langalanta buka dezaket. Ezin alduzu ezer egin, potxokiaita, ostadar bat behar dugu. Badakizu eguraldia ama naturak eragiten duela, potxokina. Aztu egingo zitzaion oso zaharra da. Barkatu, potxokiaita. Izti osularik, potxokina. Lana, lana eta lana. Zen nekagarria. Badakizu aita demora, enaizela inoiz horren lanpetua egon, iparburuan izotza urtzen, pasamortuan elurra, eta gainera sumendi hoiek. Ez dute zertarako ere betarik lortzen. Te gehiago? Ez, mila esker, ez daukat astirik. Nola esan dezakezu zuk horrelako gauzarik? Munduko denbora guztia daukazuta. Behar bada bai, baina joan beharra daukat. Nahi duzunean etorri. Mila esker, bide batez, atzo iratxoa ikusi nuen eta berak esan zidanez. Bai, badakit, ostadarra bai, gogoan daukat, potxoki gaixoak ere. Gaur ostadarreguna da, ez dituta serrera zinai, baina sumendi batetara joan beharra daukat. Lana, lana eta lana. Arraio dau. Aizunagi, zer egiten ari dira? Euri dantza da, potxokiaita, euria ekarri nahi dute. Arrigarria. Esa erak dioen ez ostadar bukaeran urrela piko batako. Iratxo bate jarritako lapiko, Azrael. Non lortu ote du urre guzti hori? Potxoki aita? Kaixo! Panoa! Panoa! Potxoki aita, posten hau zu ikusteak! Mil esker ama natura, ni ere posten hau zu ikusteaz!
ez dut pixua izan nahi amalatura, baina pentsatu dut, beno, behar bada zera, badaki lanpentura izabiltzela, baina lagundu zaintzak edala pentsatu dut. Oh, boiokia, eta zein atsegin azaren. Oh, ene, noski, lagundi ezadakezu. Bai, Azrael, euria egin behar du, gorputzea sentitzen dut, bai, eta preste gongo naiz. Ba, noa iratxo, urrean irea izango da. Zalantzarik gabe, erraz egingo duzu potxokiaita. Errez eta zehazki jarraitu. Zehazki? Beno, potxokiaita, biok dakigu ez dagoela zehatz mehatz den errezetarik, baina... Noski! Joan beharra daukat potxokiaita. Potxokin txori nire ordez musu bat eman. Bai, amanatura. Ikusi arte! Adi, potxokiak. Ama naturak bere ostadarri buruzko liburu hautzi dit. Ongi! Badakit ezin ditugula bere botere, esperientzia eta sekretuak parekatu. Baina tripontziren laguntzarekin eta guztion artean ostadar egun antolatzeragoaz. Ongi! Ikusiko duzu zen polita den, potxokintxo. Aizu, jaio. Bai, potxokin. Planu hauekin zerbait berezi egin behar dugu. Zehazki jarraitu. Bai, potxokieta. Potxokina, amabili liubel basati behar ditut. Bai, potxokieta. Tripontzi, ekartzazu lapiko handia, eta ongi garbitu gero. Lagundu idazu musikari. Bota more margoa eta amabili liubel basati. Bai. Orain margo urdina eta amabi ezkilore. Margo orlegia eta amabi garo. Bai. Margo horia eta amabi urre botoin. Amaika gurin gaileta eta amabi urre botoin daude. Zir? Barkatu, potxokiaita, ez dago margo horiri. Pardon, potxokiaita, margo hori guztia nire azken lanean erabili behar izan baitut. Bertatik hartzeko esan diot, potxokiaita. Baina berako, ez, hori profanazioa, litzateke. Ez, artea bizirik dago. Jakintzu! Bai, potxokiaita. Nahikoa da. Zergatik amaika galeta. Bueno, nik amabi egin ditut, baina zera bat potxokintxori eman diot. Beno, ez dago errezeta zehatzik. Begira, potxokiaita, begira! Arte lan zoragarria da. Bai! Ederra benetan. Odei bat! Begira, Azrael! Proiektu berezia prez, jaio? Bai, potxokieta! Jaurti! Azrael! Euria ari du! Euria ari du basoan, niratxoa da golotan, lapikoa gorderi dauka, baina kenduko diogu. Minutu bat besterik ez, potxokiak. Euria gelditzen denean, Azrael, nire kalkuloen arabera ostadarren bukaera, hortxe egongo da. 10 segundu, 5 segundu. Hortako, guazen Azrael, azkar mugi gaitazen! Oh, potxokintxo, ez alda zoragarria! Mesakreble, potxokiaita, potxokiaita! Zigertatzen da, margolari! Ikusten aldozu! Zer! Ostalarrean horia falta da! Ez horia! Honezkero, potxokiaita, nire ustetan ostadarreguna atzeratu egin beharko du. Honela ez dago ospatzeri. Jakintxu, ara zer egin duzun azkenean! Egun hon, potxokiaita, zer modu zoraingoan potxokintxoak otxoak ere ikaratu behar ditu. Buruan hasten hasiak altzarete. Ostadar franko ikusi du, baina margo hori gabekorik ez. Barka iratxo, baina potxokintxok gurin galeta bat jandu. Ez da egia izango, eta horregatik falta alda margo horia.
Beno, ama natura oso lanpetuta zebilen eta... Iztut oso zehazki jarraitu errezeta. Ah, hori alda. Ba ez da bidezko alapikoa ostadar osagabe baten bukaeran jartzea. Konjo, potxokia eta, ez ala inoiz ikusi duzu margo horirik ederrena. Hori da! Nire urrea beste muturrean bildu dezaket. Bai, horixe! Urrea, urrea, entzuten Azrael, urre lapiko bat! Mesedez, kontu zibili etzazue urrerik lurrera bota. Ongi atera dadin, espero dut, jaio. Hori da, ziriko, kontuz. Hau ongi ateratzen bada, azte ustekabe izango dudan. Ez nago. Baina, ze arraio, tela hori. Zingurekin geldituko altzara. Mil esker, potxoki aita, baina kuluska bat egin behar dut, badakizu. Eta gero nire urrea biltzera joango naiz. Egira, Rael, hortxe bertan dago! Banekien nik horregongo zela! Oh, egun handia da, zein egun handia! Baina, utzi dago! Ez dago ezer! Nork hartu du nire urrea! Zure urrea? Nork esan du hori? Nik esan dut, gizontxo! Eta, nor zarazu! Emaidazu nire urrea nianio horrek! Hemen ez dago inolako urrerik! Nola ez dagoela? Zure kalkuluetan erru txiki bat egin duzu. Hau ez da ostadarraren bukaera, hasiera da! Ostadarraren bukaera, hemen dikurruti dago! Arroioa! Guazen, Azrael! Behar badagara izelduko gara! Hemendik, Azrael! Azkar berandutu baino lehen!